Tolosarako proposatu duten sistema berriaren lehen pausoa edukiontzi berdea kentzea izango da. Hauen ordez, hauta edukiontzi berdea hauen ordez, txipa izango duten edukiontzi marroi eta grisak jarriko ditugu. Hemen daukagun edukiontzi marroi horren estiloko edukiontzia jarriko ditugu. Udaletxe plazan erakutsi dute organikorako ontzia izango dena, erabiltzaile bakoitzak txartel bat izango du eta hori erabili beharko du organiko zein errefusaren eduki ontziak irekitzeko. Erabiltzaileak erregistratuta egongo dira eta jarraipena egin al izango zaie. Beraz, eduki ontzietan oinarritutako sistema izango da. Ez da txintxilikailurik egongo eta familien intimidadea babestuko da. Sistema ezartzea esfortzu handia izan dela esan dut olosako alkateak eta ez luke ulertuko adostasunik ez lortzea. Eta berriro diegu, ez genuke ulertuko eh, adostasunari bizkarra ematea inork, sinisten dugu batzuk eta bestea jarri dituzten marra gorri guztioiek betetzen ditula sistema honek. Izan ere, gutxienez euneko irurogei, irurogei amarreko bilketa egitea espero dute, bilketa kontrolatu izango da eta derrigorrezkoa. Etorkizunean, sortzen den ondakin kopuruaren araberako, ordainketa albidetuko du gainera sistemak. Aste santuaren ondoren hasiko dira informazio bilerak eta uda ondoren martxan izatea nahi dute.